Edozein ikusentzunezko egiten dugula, erakargarria izan behar du. Bestela, gure lagunik minenek ere, alde egingo dute ikusgelatik. Horregatik, muntatzeko erabiliko dugun eskema, ez da beti berdina izan behar. Aktoreek, antzesterakoan mugimenduak egiten badituzte, erakargarriago bilakatuko dute eskena, eta muntaiaren bidez, eskenaren ikuspegi osoa eta jarraitua eskaini ahal izango dugu. Esan daiteke, eskena oro hiru ekintza nagusiz osatua dagoela. Pertsonaia batzuren elkartzea, euren arteko elkarrizketa eta despedida. Edozein eskena hasteko, eskena hori garatuko den tokia nolakoa den eta non dagoen erakutsi behar dugu. Hau oso gauza erraza izanik ere, bost eratan egin daiteke. Modurik errazena, kamera kokagune bakar batean ezartzea da. Bi aktore kuadroan sartzen dira, kamerarantz jotzen dute eta hitz egiten hasten dira. Beste modu bat izango litzateke, gauza bera egitea, baina kameraz aktoreak jarraikiz. Kamera geldik daukagula, aktore bat hartzen ari gara. Sartzen da beste aktore bat kuadroan eta hitz egiten hasten dira. Beste modu bat izango litzateke, kameraz lehen aktoreari jarraitzea panoramika bat medio, beste aktore baten pareraino iristen den arte. Orduan, bi aktoreak hitz egiten hasten dira. Mandatari bati kameraz jarraitzen diogu panoramika edo trabelina medio bi aktoreren parera iristen den arte. Bi aktoreek mandatariari behatzen diote, mandatariak zorro bat ematen die eta sinadura jaso ondoren alde egiten du. Planoan bi aktoreak gelditu dira eta hitz egiten hasten dira. Eskena hasteko egin dezakegu panoramika bat pertsonaiari gabeko dekoratuaren gune batetik hasita aktore nagusiak kuadroan hartu arte. Eskena hasteko beste modu bat izango litzateke, aktoreak plano ezberdinetan hartzea, euren arteko elkarrizketa hasi aurretik. Esaterako, tokiaren plano oroko raundi bat lehenengo, eta egoeraren plano bat ondoren. Elkarrizketa lehen plano batez has dezakegu. Elkarrizketa bat oso luzea denean, ikusleari noizean behin ekintzaren abia puntua gogoratu egin behar diogu. Horrek esan nahi du, egoeraren planoa gutxienez behin filmatu beharko dugula, gero muntaian, eskenaren erdialdean edo, jartzeko. Egoeraren planoak helburu ezberdinak izan ditzake. Aktoreak une horretan nola kokatuak dauden erakustea. Lehen plano batzuren ondoren, ikusleari atseden une bat ematea. Eskenari amaia ematea, aktoreak badoazela ikusten dugun bitartean. Aktoreen mugimenduak erraztea, muntaiari egitura berri bat erantziz. Ataltxo hau bukatzeko, esan nahi dizuet, esandakoa ez dela estu-estuen bete beharreko araudi bat. Esaterako, eskena bat hasteko lehen planoak erabil ditzakegu eta bukatzeko tokiaren plano orokorra. Beraz, esan dezakegu estilo kontua dela. Askotan, entzuten ari den aktorearen aurpegia interesgarriagoa da hitz egiten ari denarena baino. Horregatik, muntaian, entzuten ari diren aktoreen aurpegiak txertatzen dira, hiztunaren jarioa entzuten ari garen bitartean. Adibidez, aktore nagusiaren hitzaldi oso bat plano bakar batean hartzen badugu, nahikoa aspergarri gerta daiteke. Horra bada,
kameraren kokagune ezberdinetatik jasotako planoekin aritzeak duen garrantzia. Elkarrizketa geldo bat, plano orokor batean edo taldeko plano batean har daiteke. Baina horrek mugatu egiten gaitu. Nola ekidin? Bada txertatzeko eta mozteko planoak erabiliz. Gogoratu, txertatzeko planoa ekintza dramatikoan parte hartzen duen zerbaiten edo norbaiten aparteko planoa dela, eta eskenari tentsioa eransteko, informazioa emateko edota denbora luzatzeko erabiltzen dela. Mozteko planoa, bestalde, ekintza dramatikoan parte hartzen ez duen zerbaiten edo norbaiten aparteko planoa da, eta interesgune berri bat eransteko, informazioa emateko edota denbora luzatzeko erabiltzen da. Ikus dezagun, adibide batzuk medio, non eta nola sartu era honetako planoak muntaia batean. Eskena, honelako plano batez hasiko dugu. Aktore batek beste bati zerbait esaten dio. Atzean mapa bat dago. Informazioa zehazteko maparen gainean puntu bat seinalatzen du. Une horretan mozten dugu. Eta aktorearen ikuspuntutik hartutako txertatzeko plano bat sartzen. Hauxe da planoa. Plano honen bidez, informazio garrantzitsu bat nabarmentzen dugu. Jarraian, hasierako plano orokorrera itzultzen gara. Txertatzeko planoak bi aldiz ere sar daitezke plano orokorrak irauten duen bitartean. Ikus dezagun. Plano orokorrak bi pertsona hitz egiten hartzen ditu. Txertatzeko planoak entzuten ari dena hartzen du. Berriro ikusten dugu hasierako plano orokorra. Ostera ere, entzuten ari den aktorearen txertatzeko planoa ikusten dugu. Eta berriro, plano orokorrera jotzen dugu bukatzeko. Txertatzeko plano bat erro gisa erabil dezakegu bi plano orokor lotzeko. Esaterako, plano orokor batek bi lagun erakusten dizkigu mapa baten aurrean eztabaidatzen biderik egokienari buruz. Lagunetako batek mapan bide bat seinalatzen du. Une horretan mozten dugu haren eskuaren edo atzaren detaileko plano bat sartzeko. Jarraian beste plano orokor bat sartuko dugu triangeluaren edozein tokitatik hartutakoa. Mozteko planoak plano orokorrean sar daitezke interesa duten une batzuk erakusteko helburuz. Ikus dezagun adibide bat. Mozteko planoak, finkoak, panoramikak nahiz trabelinak izan daitezke. Horietako edozein sar daiteke plano orokorraren barruan. Ikus dezagun. Pertsona bat, hitzaldi bat ematen ari da. Gerriko plano batean hartu dugu. Mozteko planoa, plano orokorra da, eta entzule taldea erakusten digu. Kamera mugitu gabek hartutako planoa da. Islariaren gerriko planoa erakusten dugu berriro. Orain, mozteko planoa panoramika bat izango da entzuleen aurpegiak erakusteko. Berriro, islaria gerriko planoan agerraraziko dugu. Oraingo mozteko planoa plano orokorra da, lehengoaren antzekoa eta entzule taldea erakusten digu. Oraingoan ere plano finkoa erabili dugu, hau da, kamera mugitu gabe hartutako planoa. Eskena bukatzeko, islaria gerriko planuan hitzaldia bukatzera doala harrapatzen dugu.
Bukatzeko, mozteko eta txertatzeko planoek izan behar duten iraupenaz hitz egingo dugu. Lehenengo eta behin esango dizuet ez dagoela arau zehatzik, eta euren iraupena historioaren edukiaren eta ari eman nahi diogun erritmoaren araberakoa dela. Halere, badira zenbait irizpide kontuan hartu beharrekoak. Mugimendu bat filmatzen badugu, planoak mugimenduak irauten duena iraun behar du. 2 segundo nahikoa dira objektu bat zein espresiori gabeko pertsona baten lehen planoa erakusteko. Pertsona bat, elkarrizketa bat edo musika emanaldi bat entzuten ari bada, bere lehen planoak 10 segundo ere iraun dezake.